Jaun Andreok, adiskideok, agintariok, bihotzez ematen dizuet ongi etorria Xabierlete Euskarazko nazioarteko 7. poesia saria emateko erakunde ekitaldi honetara. Joan den mendeko 70ko eta 80ko hamarkadan Xabierletek zuzeneko mordoa egin zuen, baina azken urteak poesia errezitaldiak eginez eman zituen kantatzeari utzita. Letek 1989ko irailean eskaini zuen azken kontzertua.
Letek, 1989ko irailean eskaini zuen azken kontzertua, Errenterian, kilometroak festaren inguruko ekitaldien barruan. Nork esango luke azkenengo zabestuko zuela Salvadoren eriotzean, azaldu zuen Jose Angel Arbelaitzek, Xabier Lete hil eta urte batera aurkeztu zutenean diskoa jendaurrean. 2 minutuko txalozaparradarekin hasten den diskoak kontzertua izan zen moduan jasotzen du, mozketarik egin gabe. CD bikoitzak bere Letek berak egin zituen aurkezpen guztiekin argitaratu zen. Belaunaldi berriek zer hizlari eta aurkezle gorena zen ikusteko. Kantaldi hartan abestuko zuen azkenengo ere jardin bat zuretzat. Irudika ezazue, imagina ezazue une batez, aurkezpenaren une borobila iristen da, eta hasiko da Lete oso berezia zen giro hori sortzen entzuleen artean. Zenbat kostatzen zaigun bizitzan maitekor agertzea, zenbat kostatzen zaigun xamurtasuna manifestatzea, zenbat kostatzen zaigun hitz hain simple haiek esatea, noizbait, noizbehinka maite zaitut. Isiune bat sortzen da grabazioan eta bertan bere atsekabea agertzen du Letek. Ez dakit zergatik da horrela, baina horrela dira gauzak, eta bizitzen gera momentua noizbait etorriko delakoan. Eta zer esan nahi duen indartzen jarraituko du Letek mintzaldian aurrera. Aspaldi konturatua zela hortaz, onartzen du Letek, baina orain, poema horrekin eta kantu horrekin nahi izan duela hori nolabait paliatu edo arreglatu. Nik maite dut jendea, bere hitzak dira, serio sentitua entzuten zaio, maite dut nire sorterria, maite dut ingurua, eta maite ditut bereziki familia artekoak, eta nirekin ditudanak, adiskideak eta lagunak. Baina ni zuek bezalakoa naiz, eta kosta egiten zait esaten eta konfesatzen. Horregatik idatzi duela kantu hau Carlos Jimenezekin batera prestatua. Norbaitek kantatu nahi balu, ikasten duenean, noizbait grabatuko dut. Letek kantatzeko ilusioa zuen oraindik, gauza berriak egitekoa. Eta ikasten baduzue, zuzenekoan, sentiko horrentzuten zaio, kantatu nahi baldin badiozue xamur-xamur zuen alboan duzuenari horretarako egingo dut. Eta sorpresen kutxa zabaltzen du orduan Letek, bere bizitza guztian kantatzerakoan behin ere egin ez duen gauza bat egin nahi duela. Egun horretan bereziki eta lehendabizikoz dedikatoria bat egin nahi du kantu horrekin. Eszena hura horrela kontatuko zuen gerora Joxan Goikoetxea musikariak, hainbeste urtez Xabier Leterekin aritua, haren lagun mina, gaur gurekin hemen oholtza gainean dugun artista, eta esan bezala horrela ekarri zuen Joxan Goikoetxeak oroitzapen hura gogora. Jardin bat zuretzat abestian, ez usteko jarrera lotxati ezin euskaldunago baten eskutik, Xabierrek Lourdes Iriondori eskaini zion emanaldi hura, modu sinpleenean, ia komikoan eskaini ere, bere betiko bidelagun izan zenari. Etzen euskaraz esatera ausartzen, eta ingeles edo frantsesez egin zion eskaintza. Euskaraz esaten ez naiz ausartzen, eta frantsesez izango litzateke pour ma femme, eta ingelesez nahi baldin baduzue to my wife.
Letek azken kontzertu horretan, Pascal Gaine, gitarra, Txema Garces baxua, Peio Ramirez, txeloan, Joxan Goikoetxea akordeian, eta Carlos Jimenez pianoan izan zituen taldekide. 15 urte poemarik argitaratu gabe egon ondoren, 2008an Pamielaren eskutik plazaratua egunsentiaren esku izoztuak aurkeztu zuen Xabier Letek. Azaroan atera zen egunsentiaren esku izoztuak liburua. Urte hartan, abenduaren 2an, Mikel Laboren heriotzaren biharamunean hain zuzen. Liburutik hautatutako zenbait poema errezitatuz. Jendaurreko aurkezpen bat egin zuen idazle oihartzuarrak Iruñeko planetarioan. Aretoa beteta, 300 pertsona inguru bildu ziren bertan. Egin zuen Iruñeko saio hori oxigenoa hartzea bezala izan zen harentzat. Hain oihartzun bero eta sentikorra jaso zuen saio horren ondoren, Lete prestazaldu zen hasiera batean bakarra izan behar zen errezitaldia errepikatzekoz. Ondorioz, 2008tik 2010 bitartean eman zituen errezitaldietan lehena izan zen Iruñeko ura. Iruñan bezala, Bilboko kafe antzokian eman zuen emanaldi bat, beste bat Izpurako Garazin, Faustin Bentaberri gelan, eta hemen Donostian beste bat, Koldo Mitxelena kulturunean hain zuzen ere. Liburuaren osagarri gisa, 4 emanaldi horietan bildutako materialetik sortu zuen Pamiela argitaletxeak DVD bat, eta Gipuzkoako Aldundiko Kultura eta Euskara Departamentuaren laguntzarekin argitaratu zen. Behar bada, jendaurreko saio gehiago ere egingo zituen, bere aspaldiko osasun arazoa tartean izan ez balitz. Hala, DVD-a zabaltzen duenak topatuko du Jose Angel Irigarairen esanetan, Xabier Lete bere azken jardun poetikoan ikusentzuteko lekukotasun bakana. Letek, azken urteetan eman zituen errezitaldi haietan, bidaide izan zuen besteak beste Jose Angel Irigarai, euskal kulturaren soka luzean zinezko mugarria ura ere. Kate begi, sokagebi urgazle akaso, humorez zehazten ditu Irigaraik hori, baina gazte, oraindik denbora dut sokabegi osoa bilakatzeko. Irigaraik azpimarratzen duen euskal kultur transmisioaren kate horretan, belaunaldi berrietako ezinbesteko katebegi bihurtu da Aleix Gurrutxaga, literatur irakaslea eta ikertzailea Euskal Herriko Unibertsitatean. Ezaguna zegu Xabier Lete aberriaren poeta kantaria saiakera. Merezi du azken urte haietako Xabier Leteren ibilbide poetiko eta mistikoaren jarraipena egitea Aleix Gurrutxagaren eskutik. Xabier Letek Iruñean eman zuen errezitaldiaren irudi hunkigarriarenarekin hasten du Gurrutxagak bere liburua. Aspaldi zen plaza publikotik erretiratua, eta bere azken poema liburuak agurtonua dauka, idatzi du irakasle gazteak liburu hartaz. Egunsentiaren esku izoztuak liburuko olerkiak irakurri zituen ekitaldi hartan, eta DVD-aren izenburutzat izango zuen hango poema ezagunenetako bat horixe aukeratu zuen, Neguan izan zen. Halaxe, beti betetzen ziren aretoetan, osasunez Patxal, Euskal Herrian zehar egindako ibilbide hartan, agur bidaia baten itxura zuen, erretiratzen ari zen poetaren azken biran lagundu zion eskusoinuarekin Joxan Goikoetxeak. Xabier Letek berak esango lukeen maneran, inpernuko auspoarekin, erraniko elorrabiko Joxan Goikoetxea, txalo bero bat, soinu jole handiarentzat, Xabier Lete bere lagun handia izan zenari, txalo bero bat, haren akatsik gabeko leialtasunari. Benetan, eskerrik asko Joxan, 1000 konpromesoen ertzetatik etorria, gaur gurekin egoteagatik, baina bereziki Leteren olerkiak zure soinuaren bidez, behin eta berriz, etorkizunez eta esperantzaz, beteta sorgintzeagatik. Txalo bero bat, Joxan entzat. 2008ko azaroan atera zen Egunsentiaren esku izoztuak liburua, ale asko saldu ziren, handia izan zen, nabarmendu zuten ala behintzat egunkariek, Leteren liburuak ez ziren sekula hain komertzialak, baina ura desberdina zen. Hasteko, poemak ohi baino narratibagoak ziren, eta noizbait nolabait esateko oso autobiografikoak. Poetak behin eta berriz adierazten ditu bere sentipenak, bere atsekabea, bere jainko gozea, bere samina emazteren heriotza zela eta. Sendabidea ere izan zuen liburu hori Letek.
lagundu zion Lourdes Iriondoren utxuneari aurre egiten. Hil baino lehenxeago, emazteak esan omen zion gauza ederrak egiten jarraitzeko, eta letek esana egin. 2009an Euskadi literatura saria eman zioten leteri, egunsentiaren esku izoztuak lanagatik. Eta 2010an Espainiako kritikaren elkartaren saria ere eskuratu zuen. Berriro, Aleix Gurrutxagaren hitzak. Liburua zen saritua, baina baita poeta eta kantariaren ibilbide osoa ere. 1960ko hamarkadan hasitako ibilbidearen amaiera zen. Kultura maitasun mota bat da. Sentimendu horren erdi-erditik erabaki zuen Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Sailak duela 15 urte, Xabier Lete hil eta hilabete eskaxera euskarazko nazioarteko poesia sariketa bat sortzea eta sariketari haren izena ematea. Horrela, saribanaketak Xabier Lete izan zenarentzat omenaldi bat izan nahi du. Gaur egungo belaunaldiak eta etorkizunekoak haren memoria izendatu eta zaindu bezaten. Sariketak berriz, Leteek seinaldutako xendran, euskal lirika berria sortzen ari diren poetei auspoa eman nahi die eta bide horretan etorkizuna zabaldu. Kultura maitasun mota bada. Ematen digu ahotsa, gure kantariena, maitasun hori gure ahotsean kantatzeko. Kultura maitasun mota bada. Ematen dizkigu hitzak gure olerkarienak, maitasun hori gure hizkuntzan esateko.
Gipuzkoako Foru Aldundian kultura diputatua den Goizane Albarezi emango diot hitza jarraian. Albarez Andrea, mesedez aurrera, eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak. Hasi baino lehen Iker Aranberriri zorionak eman nahi dizkiot sari honengatik eta baita bere ama den Loreri. Zorionak zure urtebetetzeagatik eta sariaren zatitxo bat ere zurea duzulako. Oso modu hunkigarrian hasi dugu ekitaldia, ez dakizuek, baina nik uste dut bidai zoragarria egin dudala minutu batzuetan. Sakonki errotuta daude eskusoinu horretan Xabier Letek eman zituen azken kontzertu eta errezitaldi haietako tonua eta kolorea. Eskerrik beroenak, Josean Goikoetxea, ez dakin nora juntzaren, giro berezia hau sortzeagatik oparia da zurekin hasi izana. Sentimentuz bete duzu areto honetan bildutako arratsaldea. Lau doinu lerro sotiletan jarri gaituzu giro berezi horri loturik, Benito Lertxundiren hitzetan Lete giroa. Izan ere Lete aipatu orduko zera bat pizten zaigu bihotzean, buruz ikasi ditugunaren kantu eta bertsoen eraginpean bizitakoa. Seguro nago zuek eta gure edo ni neu, gure bizitzako oroitzapen asko Leten hitzei loturik daudela eta entzuten dugun bakoitzean pasai haietara bidaiatzen dugula beste behin. Lete aipatu orduko ikastaroaren eta gozatutakoaren argitasunarekin ere topo egiten dugu. Sari hau gaur Iker Aranberri jasoko duena, Xabier Leteren pentsamendu eta imaginario filosofiko estetikoa aldarrikatu eta berrera ekitzen duten hainbat sari eta ekitaldietako bat da. Ez da beka edo sari hutsa baizik eta Xabier Leteren lana, gure kultur kolektiboan ilezkor egingo duen ekimena, saria eta lana. Aldi berean, hitzaren bitartez, memoriaren premia eta honen garrantzia herri baten eraikuntzan, nortasunean eta norantzan aldarrikatzen dugu. Gaur poeta berri bat jaio da euskal poesiara, egun zoriontsua da beraz guztiontzat, Ikerrentzat, noski, baina baita gure kulturarentzat. Egungo kezkei edota itaunei aurre emateko poetika berri bat sortu da. Bere biziko garrantzia dauka munduaren momentu etxigarri honetan. Zenbat behar duen gizarteak poesiaren aldarrikapenetik, zenbat behar dugun mundutarrok poesiaren itxaropena. Aurtengo sariduna poeta hasi berria da. Duela gutxi hasi da Iker Aranberri poesia idazten, guztiz eredugarri da egiten duena, lortu duzuna. Epaimaiak horrela azaldu du, bistakoa da euskararen aukera guztiak sakon ezagutzen dituela. Hori gabe ezin bai da horren moduko proiektu poetiko handi nahi bat gauzatu. Egileak naturaren ezagutza sakona erakustea laudatu dute baita ere, halaber, epaimaiaren hitzetan, garrantzi handikoa dira jakintza horretatik eratorritako irudiak. Kristina Enea Fundazioko komunikazio teknikaria Zara Iker Gipuzkoan dugun aterpe klimatiko zoragarria, babesa eta arnasa hartzeko leku goxoa. Egun, geroz eta gehiago behar ditugu babesleku eta arnasgune diren lekuak. Kultura da zalantzarik gabe aterpe eta birika ederrena. Esker mila Iker poesiaren bitartez sortu duzun babesleku berri honengatik, arnasa hartu alizateko aterpe berri honengatik. Zure lanak larrialdietaz pentsatzera garama, baina baita ere larrialdi hauei aurre egiteko ditugun baliabideetan. Zer edo nola kulturak bizitza kalitatean eta erabaki jasangarriak hartzen ikasteko bereziko garrantzia du, are gehiago gaur egungo gizartean. Aniztasuna bultzatu beharko genuke guztiok pentsamendu kritikoa sortzeko bideak ireki eta bide gurutzetan elkarrizketara eta errespetura garamatzan bidea ez beste ezer aukeratzen ikasi. Kulturak ez beste ezerk imaginario aurrerakoi eta justuagoak sortzeko aukerak ematen dizkigu eta errealitatea izan daitezen lortu. Sormenaren kultura ez badugu garatzen, mota guztietako larrialdietara ohitzeko tentaldian eror gaitezke. Alegia, anormaltasun berriak normaltasun berriak direla onartzea.
Aldi berean, oraindik normaltzat hartzen ditugu bortxakeriak, intentsitate eta morta desberdinetakoak direnak, desorekak edo injustiziak normaltasunetik atera behar genituzke eta normaltasun eruntz eraman. Horretarako, eman behar den eraldaketak kulturaren eta pentsamenduaren bitartez soilik eman daiteke. Behar badugu maitatu, amestu, bizi, kantatu, existitu munduan beharrezkoa dugu kultura. Gurea eta bere bioaniztasuna ahal bezain beste babestu eta sendotu. Honetan, kulturaren eta talentuaren zabalkundean jarraitu behar dugu poeta sarituen lan berriak argitaratuz, libururik gabe ez badago kulturarik. Xabier Letek bizitza osoan habitatu zuen poesia. Poesia guztion aterpe izanik bizitzarako leku bat ere bada. Gaur Iker Aranberriri ematen diogu ongi etorria euskarak duen poesiaren etxera. Ospatu dezagun kultura, gozatuz. Elkarrizketa sendoak eta zintzoak izanik, bidegurutzetan aukera berriak bilatuz mundu poetikoago bat, justuagoa, libreagoa, maitakorragoa, berdintzaile eta feminista bat eraikiz. Kultura da bide bakarra, aukeraz josia eta guztiok berdin eta aske egiten gaituena. Mila esker. Mila esker, Alvarez Andrea. 7. aldiz ematen du sari hau Gipuzkoako Foru Aldundiak, 2 urtean behin ematen du eta aurreko aldietan Carlos Linaza Sorok, Luis Gardek, Asier Serranok, Juanjo Olasagarrek, Jon Gerediagak eta Nerea Arrien idazlek jaso dute. Jakina denez, 7. honetan Iker Aranberrik irabazi du Xabier Lete saria, baden Feboten izeneko lanari esker. Debekatuta dago bainatzea, alemanez idatzetako debeku ohar bat da titulua. Guztira 16 lan aurkeztu dira lehiaketara, eta haien artean nabarmendu dute Aranberrirena. Lourdes Otaegik, Igor Estankonak, Joserra Gartziak, Tere Irastortzak eta Itxaro Bordak osatu dute epaimahaia. Eta bilduma sarituaren heldutasun poetiko harrigarria nabarmendu dute, bai edukiari dagokionez, bai egiturari, iruditeriari eta hizkuntzari dagokionez ere. Laudatu dute euskara baliatzeko duen modua eta egileak erakusten duen naturaren ezagutza sakona besteak beste. Epaimahaiak azaldu duenez ordea, ez da lan erraza izan, adierazi baitute aurkeztutako bildumak maila handikoak direla. Eta batez ere, aurkeztutako 2 edo 3 lanena nabarmendu dute, eta haien hitzetan horrek asko zaildu digu irabazle hau aukeratzea. Hortaz, entzun ditzagun baden Feboten liburua aukeratzeko eta saritzeko ikusi dituzten arrazoiak. Horretarako, gurekin ditugu epaimahaia osatzen duten 2 kide, Lourdes Otaegi literatura arloan doktore Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Joserra Gartzia irakasle eta kazetari aritua Euskal Herriko Unibertsitatean, Euskal Irratian eta Euskal Telebistan besteak beste. Adituak eta sarituak biak, euskararen eta euskal literaturaren alde egindako lanagatik. Mesedez, biak zatozte, hurbildu hona aurrera. Zurea da hitza, Joserra. Nik ez dut ikusi, bera, Ez da etorri esan digute, Joserra, zurea da hitza bai. Bueno, ez daukat nik zesan askorik, gutxi osko, pensaten nuz igual tokatuko zala zerbait esatea, eta nola hain aspaldiko kontua da guretzat, urtebete joan da oraingontan, por si acaso hartu dut epaimahaiok idatzitako, baina gehiena esan duzue, nik uste dut batetik lehiatkide gogorrak izan ditula, Ikerrek, eta esango nuke izan ditula urten, eta izan ditula aurreko urteetan ere. Nik uste dut Xabier Lete lehiaketa honek lortu duela bere bidea itea, 2 urtez behin izan da, jende asko animatzen da, poesia ez da bizipide oso emankorra, eta orduan behar duen guztia eta gehiago beharko du, eta hemen esan dizue, kulturak hitza ematen diola, eta denakin konforme nago, baina kulturak beste hitzez aparte munduak sortzen dizkigu, munduak segura asko bizigarriagoak tokatu zaigun hau baino. Eta nik uste dut Ikerren poemarioa begiratu batean poema solteak dira, ez du gai tematiko bat, beste poemario batzuk adibidez iazko aurrekoa
dena zoologiaren inguruan, animali metaforak eta oso... Eta honek itxura baten sueltoa dauka, baina gero azkenean konturatzen zea oso sakoneko poesiak direla, eta nik marketing eta publizitatean ere aritu nahi zen aldetik, esan beharko nioke berari, egia esan marketing aldetik ez dela oso titulu ona baden ferboten, baina ez duzu askoz gutxiago salduko, esan nahi dut, lasai hor. Baina poemarioa arretaz lehitzen balin bada, konturatzen zea ez dela debalde jarritako kontua. Nik uste dut baden ferboten, bainatzea hor badago bera kontatzen duen historio bat, bainatzea jun, arropa kanpoan utzi eta gero arropaik ez, eta holako. Eta konturatzen zea gai diferentea diela, baina badela paraisua galdu duen norbaiten ezinegonaren adierazpen erabatekoa, eta askotarikoa. Nik poesia dan aldetik asko estimatu diot, eta bizitzarako orientabide gisa ere bai. Eta gero hortaz aparte, guk, juradokoak gero egiten dugu jolasa, ematen dugu saria noski jakin gabe zein dan, irabazlea, eta egiten gendu, hau da, lehendik asko publikatuaz, ez bestela ezin da, alako euskera, euskaraz idatziatako poesia guztiaren bilduma egiten dula, erabiltzen du maisuki, badaki, eta irabaki gendunean, gure pronostikoa ez zala hola, gaztea zala, berantzako kalte, eta hori ere pozgarria da. Lehen esan bezala nik uste dut, 7. honekin osatzen den bilduma sekulako altxorra dela, eta igual tarteka komeniko litzake aireatzea, ze jende, ze proposapen poetiko diferente eman diren, gertatu diren irabazle, eta lagundu beharko diegula bidea egiten, ez? Eta azkenik, saiatu beharko endukela, Xabier Lete lehiaketa honek hartu duen indarrari eusten. Espero dut aurten izan diren gora bera hauek fetxa aldatzea eta behin-behinekoak izatea, eta berriz ere arrastuan jarriko gala, poesia gintzan eta literaturan oro har oso importantea dalako jakitea mugarriak nun dauden. Eta aurten uste dut jende asko despistetu xamartuak geratu dela, besteak bestetan baino gutxixeo orkestu ziren. Urte bateko kontua alima da, ondo. Eta nire aldetik, eskerrik asko sariketa hau antolatu eta eusten diozunei, eta mila esker eta zorionak ikerri. Bestik ez. Eskerrik asko, Joxerra. Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatutako Xabier Lete nazioarteko 7. poesia sariketa irabazi du Iker Aranberrik, baden Feboten poema bildumarekin baita irabazi, eta sariari esker diru laguntza jasotzen du egileak, eta lana liburu modura ematen du argitara Pamiela argitaletxeak. Gutxi balitz, sarituak Jose Ramon Andaren eskultura bat jasoko du ere bai. Zatozte mesedez, Goizane Alvarez eta Iker Aranberri, mesedez, etorri ona gure parera. Eta saria jasoko du, Alvarez Andereak emango dio Iker Aranberriri, kultura diputatuaren eskutik jasoko du. Zorionak sarituari, festa honen bueltan bildu garen guztion partez, txalobero hau zuretzat da. Igor Estankona, Xabier Lete poesia lehiaketako epaimaikidea berau, literatur kritikaria ere da. Pandemia hasi eta urtebetera argitaratu zen euskarazko poema liburu baten aipamena egiteko, orduan, honako hitz hauek erabili zituen Estankonak. Pandemiak mesede egin dio poesiari. Iker Aranberrik liburu honetarako idatzitako lehen poemak 2020an idatzi zituen. Pandemia sasoian eman zion bultzada idazteari eta arrezkero dabil idazten. Idaztea, irakurtzea, antidotorik onena dugu, salbuespen ilunen kontrako horma eta babes. Liburu bat eskuan dugula ez gaude sekula bakarrik. Amildegiaren ertzean eutsi egiten gaituzten tresna miresgarriak eta miragarriak dira liburuak. Idazteko eta irakurtzeko gauza garen aldetik,
hizkuntza eta sormena aipaturik izan da ere, ez dirudigu espezie hain auskorra. Ziur gaude, Igor Estankonak hitzaiek ekarriko lituzkela orain ere, orduko eran, pandemiak mesede egin dio poesiari. Eta 20. mendeak ekarri dituen uste oldarkorren kontra, poesiak oraindik eragina dauka norberaren bizitzan eta gizartearen osasunean. Arma paregabeak dauzka, intolerantzia eta injustizien kontra borrokatzeko. Aranberrik aurrez ez du beste lanik argitaratu eta ondorioz baden feboten du lehena. Baimendua dago gure poesia ahaltsu eta ahalduntzaileagoa egitea, modu zentzudunagoa eraikitzeko. Zorionak egileari, beraz, Iker Aranberriri eta orain bai nahi duzunean zurea da hitza. Bueno, naiz asko luzatuko, Bueno, asteko eta behin eskerrekin hasiko naiz. Eskerrik asko Goizaneri, diputatuari, irailaren 17 hartan jaso nun dei horrek, oso, ezustean harrapatu ninduen eta oso zoriontsu egin ninduen. Nuen espero alakorik eta, dei horrek, ondoko ezustea eragin du, bai nigan eta bai familia guztiarengan baita ere. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko baita ere paimaikidei, zuek ere oso zoriontsu egin nauzue, txikitatik edo gazteagotatik, nuen amets bat betetzen lagundu diazuelako, beti izan da, ilusio bat edo amets bat, liburu bat argitaratzea nozbait, eta azkenean zer eta olerki poesia liburu bat argitaratzea izan da suertatu zaidana, eta eskerrik asko beraz zuei ere. Eskerrik asko baita ere ekitaldi hau antolatzen ibilizareten guztiei, Koldo Mitxelena Kulturuneari, eskerrik asko Pamielako lagunei baita ere, hor daude, hain edizio txukuna, zaindua eta dotorea egiteagatik, eta eskerrik asko baita ere, gerturatu zareten guztiei. Jarraitzeko 3 olerkariren edo poetaren aipamenak nahiko nituzke. Alde batetik Rilke poeta, aipatu nahiko nuke, berak esate zuen, nostalgia badela aberririk ez edukitzea denboran. Liburu hau nostalgietik eta nostalgiari idatzita dago, eta Rilkeren aipamen hori, bete-betean jotzen du liburu honen muinera, ez? Aberririk ez edukitzeak denboran eragiten du, ez? Nostalgikoetan edo nostalgikootan denboran aurrera eta atzera ibiltzea, iraganera bidaiatzen ibiltzea, nolabait alderrai ibiltzea denboran zehar, eta eskerrak tarteka baditugun hor inguruan orainera eta gaurkotasunera kateatzen gaituzten horiek, etxekoak eta eskerrak baita ere hemen dauden emazteari, alaitzi, eta nire semeei, Lizar eta Izei, zuei esker, pixkate zentratzen naizelako, nostalgiko naizen honetan, aurrera eta atzera ibiltzen naiz askotan denboran zehar galduta eta garaietaz pentsatzen, baina, zuei esker, errotzea lortzen dugu, garai hauetan, ez? Bigarren aipamena edo aipua, Benedetti aipatuko dut, Benedettik esate zuen poetak edo poetok mundu honen ifrentzuan bizi garela, eta beti munduaren alde iskutu horretan edo atzeko alde horretan, eta gaur baita ere nire izaera dela eta gustorago egongo nintzateke horre xerita, hemen aurrean baino zuei hitz egiten, baina hala tokatu da, oso pozinago, baina bai izaeragatik lasaiago egongo nintzen horre ilunpetan edo fokoen begiradatik kanpo, zuei aurrez aurre begiratzen egon baino, horregatik baita ere, 7. horrian, liburuko 7. horrian, sartu nahi izan nuen irudi hori, eskuetan balin badaukazu liburua ikusiko duzue, Ibarren ateratako argazki bat da, ehunka eta ehunka aurpegi, kamara dagoen lekura begiratzen, eta pixkat islatzeko nolabait, horrela sentitzen naizela, ez? Beti esan dut poemategi hau, nire begiek besterik irakurtzeko poemak zirela, eta enuen espero publikoaren gana iristea, olerki hauek, eta pixkat behatua sentitzen den autorearen ikuspuntua jaso nahi izan dugu 7. horriko argazki horretan.
Eta hirugarren aipamena, hirugarren poetaren aipamena, aipatu nuen baita ere aurkezpenean, martxoan egin genuen liburuaren aurkezpenean, hain justu, sariketa honetan, ez dakizen bagarren edizioan garaile sortatu zen Luis Garde poetaren aipu bat, ez ekarri nuen egun hartan, eta gaur ere ekarri nahiko nuke, eta Luis Gardek esaten du bere olerki batean, oroimena auzolana dela. Eta iruditzen zait, kasu honetan baita ere, argitaletxeen lanari esker, agintarien eta erakundeen lanari esker, epaimahaiaren erabakiei esker, eta parte hartu dugunon olerkarien eta idazleon aldetik baita ere, nolabait Xabier Leteren izena, lana eta figura aldarrikatzen, eta pixkate agerian uzten edo pixkat indarrean jartzen ari garela. Auzolan horri esker, Xabierren izena, lana eta figura bere horretan jarraitzen duela gogoratzen dugu, bere balioa errekonozituz, ez? Hiru aipamen horiek eginda gero, labur-labur, nahiko nuke hiru bat bizpahiru olerki irakurri, eta horietako bat gustatuko litzaideake izatea hain justu liburuan jasota ez datorren olerki bat, olerki berri bat da, baina bai nahi nien eskaini olerki hau semei eta emazteari, beti hor egon direla eskertzeko eta alaxe dio, ez dauka izenbururik. Kanpai hotxek usatuta doaz haranetan behera, sahastietan barrena, beinola, gailur eta tontorretan sortutako aireak. Enauzue behar. Abesti ez ezagunez beteta daude ibaien ibilguak. Zubi zaharretan zehar, lorratz erreak dira txorien hegaldiak, urtuz elizetako argizkari beileskak. Irribarreak zorrotz, kodain erdoilduak iduri, zorrotzak eta zurtzak, mundu miragarriak dira zapaltzen dituzuen putzuak. Bidea hotzan zaizue, ezagunak dira bihurguneak, bazterrak, zokoak, lasta bota nahian ies egin gura duenarentzat. Kurriloen horroak egunik motzenak iragarriz, sutantzaren bueltan berotutakoek laster sumatuko dituzte geroaren hortz izoztuak azalezurretan. Ez dago alargunik kalean, ez dago lorerik auzoan, harimari gabeko hilerriak dira, iluntasuna jasangaitz zaien satorren zuloak. Hegaldi laburrean dabiltza nahiak, desioak, eta zuek indefinizioan landatutako zuaitzak zarete. Etenik gabe itzurtzen, arrizko jauregietako aurriotan aurkitu duzue liberaziorako ubera. Korronteari aurre eginez, errotu zarete ibaiaren erdian. Hori izango zan lehengoa, eta gero pare bat nahiko nituzke irakurri. Lehenengoa aurkezpenetan eta beti irakurri nahi izaten dute olerki hau hain justu gurasoei eskainita dagolako, amari gaur bereziki, bere urteak dielako, baina bai gurasoei eta baita arrebari ere, ze guraso berdinak ditugu eta pentsatzen dut sentimendu berberak izango dituela beraiekiko eta beraientzat da olerki hau. Euritean askak gainezka nola. Begiak ustuko zaizkit euritean askak gainezka nola. Zer astikeriak eragiten du, gehien maite dituzunak gaztigatzea. Lupetz bilakatu da zuen oroimena, eta ezin dut atzera egin. Aurrera ere nekez, nire akats eta okerren pisuaz zamatuta. Zahatxik gabeko aran zaharra dau. Lehen lerroan kokatu naiz, bizi eta erio bibiak uztarrian jarrita. Bide beretik naramate, gurtarrasto lokaztuan. Utsa nabari da airean, urean, sukaldean, elementu guztietan. Zer esan izango banu, lo kantu xamurren abestuko nuke, zizelkatu ordez epitafiorik, harrian. Gurasoak hiltzean, leherrotara itzuliko naiz eta begiak gustuko zaizkit, euritean askak gainezka nola.
Eta amaitzeko, olerki honen berezitasuna edo izango litzateke izan dela agian gehien kostatu zaidan idaztea. Liburua hasi eta buka ia 5 urteko epean idatzi dut, eta olerki hau 4 urte. Olerki hau idazteko 4 urte behar izan ditut. Idazteko beharra 2020an pandemia betean sortu zitzaidan, baina saiatu eta ez zitzaidan ezer duina edo gustokoa ateratzen. Harik eta 2024an John Bergerren poema bat irakurri, eta harek esaten du, olerkia luzeagoa da, baina harek esaten du ahaireek betetzen dituzte bihotzeko zakuak begietako askak. Eta irudi poetiko hori begiak askak giza irudikatzea, oso irudi poetiko polita irutu zitzaidan, eta irudi poetiko hori irakurrita pixkate forma ematea lortu nuen, zer eta 4 urte geroago. Eta azkena, bai aipatu du lehen Joserrak paradisua, espulsatutako paradisua edo galdutako paradisua, eta badago espulsatutako paradisuari buruzko olerki bat liburu honetan, eta karo, nik hitz egin nahi nuen olerki honetan gaztaroa galtzea zer den, galdutako paradisua litzatekelako gaztaroa galtzen dugunean, eta lurralde ez ezagun baterantz bagoa zela, eta horretarako erabili nuen irudia edo alegoria bai izan zen exodo batena. Migrante batzuen exodoa izango litzatekena, eta aurreko batean, aurkezpen batean, aurkezleak esan zuen berak horrela interpretatzen zuela literalki olerkia horri buruz zijoala, alegia migrantei buruz eta exodo bati buruz. Ez da justu horri buruz, hori erabiltzen dut, hitz egiteko gaztaroaren galera eta heldu arora pasatzea zer den eta atzean zer galtzen dugun. Eta olerkiaren izenburua da Babilonia. Begi urdin, begi gorri, eutxiozu negar horri. Ohildu gaituzte Babiloniatik, eta iesi goaz izarbideak atzean utzita. Hots arrotzak aditu ditugu aintzinean, eta lehenengo zedan dugu euriura, esku aurrean bilduz, arkosko, igel eta loi. Begi urdin, begi gorri, eutxiozu negar horri. Zenbat itzagun inguruko zuaitz dantzariak, larreetako mikak eta jaio ez diren umeak, besorik gabeko estatua zuriek, inoiz lotaratuko ez dituztenak. Begi urdin, begi gorri, eutxiozu negar horri, ilotz izan ginen, baina jaio gara berriz mundu berrira. Eta besterik ez, nire partetik, eskerrak eman berriz epaimai guztiari, Goizaneri eta Gipuzkoako Foru Aldundiari, Kulturako Departamentuari, Pamielari, etorri zareten guztiei, eta hau da nik esateko nuena, zuena da hitza, hartu liburua irakurri, eta esango diguzue, zer iruditzen zituen. Irakurtzen bezala, asko eta asko idazten ere hasi ziren itxialdi garaian, ez dugu beste pandemiarik behar, idazten jarrai dezazuela etorri behar dute eta gehiago. Txalo bero bat eskaini dizugu, zorionak Iker egindako lanagatik. Eta orain gizakio okupa dugu berezko gaitasun bat, oroimena hain zuzen ere. Oroimenetik sortzen da esperientzia, poesia, berez zerbait berreskuratzea delako, iraun behar duenaren alde marka xume bat egitea. Baden Feboten liburuan askotariko gaiak ukitzen ditu Iker Aranberrik, maitasuna, heriotza, kritika soziala, poemak ez dabiltza gai bakar baten inguruan dantzan, baina badago gai eta gai bat guztietan presente dagoena, neurri handiagoan ala txikiagoan, eta gai hori oroimina edo nostalgia da. Pentsa eguneroko bere errealitatearekin bizitzen da pertsona bat, baina ni behintzat, hala aitortu zuen Xabier Letek berak, baina ni behintzat, eta zuek ere seguru, bizizeatela baita ametxekin eta baita irudimenaz ere, eta zesanik ez nostalgia punta batekin.
Nostalgiaren kantu horietatik batzuk Xabier Leterentzat izan ziren, haren aitak eta haren lagunek batzuetan kantatzen zituztelako abanerak. Entzun dugulen Joxan, poesiak balio du ere kontsolatzeko, dio Xabier Letek. Balio du gogorarazteko, memoria elikatzeko, iragana gureganatzeko. Balio du gure mitoak eraikitzeko. Balio du gure oraina islatzeko, salatzeko eta etorkizuna amesteko. Bizitza goxa diezaiogun elkarri eta irudimenezko nostalgia horrekin gaurko ekitaldiari agur esateko entzun dezagun goxo-goxo Joxan Goikotxaren eskutik errota. Berriro mesedez, eszenatokira hurbiltzeko eskatuko dizuegu, agintariei, epaimaikideei, etxekoei, gertukoei, baita gaurko irabazleari ere bai, hementxe gaurko familia argazkiarekin amaitu nahi baitugu ekitaldia.
orain bai, ospakizunak jarraituko du hor atzekaldean, mokatxo bat duzuelako preste areto honetan, klausto eder honetan, topa egiteko aukera izango duzue, aprobetxatu irabazleari ere bai liburua sinatzeko eskatzeko. Mila esker gaurkoa posible egin duzuen guztioi, Goizane Alvarez, Kulturako Foru Diputatu Andrea, Isaac Palencia, Kultur Zuzendaria, Patxi Presa, Koldo Mitxelenako Kulturuneko Zerbitzu Burua, Aretoko langileak, Jose Ragartzia, Josean Goikotxea, Pamiela Etxea eta Iker Aranberri zorionak eta baita bere sendiari ere bai. Ardezagun guretzat denontzat behin Lourdes Iriondok Xabier Leteri emandako agindura, gauza ederrak egiten jarraitu. Mi esker gerturatu zareten guztioi, eskerrik asko denoi eta hurrengora arte. Arratsalde ona igaro dezazuela.